Neoklasizismoaz hitz egiteko, nahi ez, aita larramendiren ekarpena aipatu behar da. Aita larramendik ondorengo utzitako lana garrantzia handikoa da, handik aurrerako euskal literaturaren garapena ulertzeko. Aita larramendi izan zen, euskal izkuntzaren lehen arau emailea. El imposible vencido, gramatika bat da. Gramatika ona eta osatua. Zenbait euskaldunentzat argibidea. Deklinabidea, aditza, joskera, azentua eta olerkiak dira ukitzen dituen gaiak. De la antigüedad y universalidad del vascuence en España, de sus perfecciones y ventajas sobre otras muchas lenguas, euskara goratzeko eta haren berezitasunak adierazteko idatzia. Bertan beste hizkuntza erromanikoak baztertzen ditu. Eta euskara hizkuntza bikaina razionala eta filosofikoa dela dio Dikzionario trilingue lan aipagarrian bada akatsa handi bat. Izan ere larraendik erdal hitei euskarazko baliokideak aurkitzeko aleginean hitz asko asmatu egin zuen. kritika ugari jaso izan dituen arren, ezin ukatuko dugu larramendiren ekarpena zinez garrantzitsua izan dela. Bi puntutan labur bildaitezke oinarrizko ekarpenak. Batetik, Euskararen tzat izkuntza mailako tratamendua lortu zuen. Eta bestetik, iztegi mailako erregistro kultu baten baldintzak sortu zituen. Larramendik ondorengo idazleei utzitako hizkuntza arautuaren kontzientzia da bere ekarpenik garrantzitsuena. Haren lanetik abiatuta idazleek bazeukaten nora begiratu beren idazte lanetarako.